Hasteko esan, bisita hau sortu genunean, asmoa zala pixka bat, sortzea bisita bat, Usurbileko identitateakin zerikusia zekana, eta nolabait, behintzat identitatean zatitxo bat, izaera bat emango liokena, ez? Eta bai konturatu ginen, Usurbilek zerbait baldin bazekan karakteristikoa zala, garai ezberdinetan zehar, mantendu dula euskal kulturakin konpromezua, gai izan dela tradizioa eta modernitatea uztartzeko, euskarakin ere konpromezua handia adierazi izan dudula, eta gauza hauek errepikatzen ziala asko garai ezberdinetan zer, baina batez ere oso ondo adierazten zela hemen 60. hamarkadan ematen den kulturreztanda, eta kulturreztanda horrek gerora ekartzen ditu ondorio guztiak. Orduan, bisita honetan pixka tortaz hitz egingo dugu. Euskara, artea, euskal kultura, konpromezua, herrigintza. Orduan, Arriaitz berez sortu zen bisita gidatu bat bezala, baina ikusten dezuten bezala denboran poderioz ziklo oso bat bihurtu da. Eta, hilabetero antolatzen dugun bisita bada, hilabetero formatu ezberdinetan. Elkartu geha hemen Dema plazan, eta ez kasualidadez, elkartu geha Dema plazan, iruditzen zitzaigulako Dema plazak baditula bi esanai oso interesgarriak diena guretzat. Batetikan plaza izaera, plaza badakizute dela espazio publiko bat, jendea elkartzen da, eta nun harremanak sortzen dien. Eta nolabait esango genuke, herrian identitatea hementxe sortzen dela, normalean plazatan sortzen dela, herriko gauzak importanteak hemen gertatzen dielako, komunidadea hemen sortzen delako nolabait. Gaina plaza hau berezia da, ditulako inguruan eraikin historikoak, ikusten dezute San Salvatore eliza batetikan, Erdi Arotik datozen eraikin tradizionalak, eta frontoia. Eta gaina, Dema plaza bada, normalean da, gizon probak edo hiri probak itentzian toki bat, gaur egun emakume probak ere. Remigio Mendiburuk ez ditu bakarrik eskulturak egin, beste, garaiko artista gehienek ez zituzten bakarrik eskulturak egiten, beste hainbat gauza lantzen zituzten, eta bat aipatzearen korrikako testigua adibidez, hau ere Remigio Mendiburuk diseinatu izan zen. Orduan, eskultura honetan beak irudikatu nahi zuen denboraren iragatea. Denbora nola pasatzen den. Orduan, ikusten dezute, eskulturak 3 zati ditula, daka oinarri bat zementuzkoa eta harrizkoa dana, base bat prisma forma dakana harrizkoa dana, eta goian beste elementu bat brontzezkoa dana. Denboraren iragatea irudikatuko da batez ere zati honetan, ze kalian nola dagoen, haizean eta kliman eraginez, pixkanaka brontzea nahiko eraldatzen den material bat nola dan, aldatzen joango dalako. Hau izan zen, Jose Luis Zumetak intzun ceramikazko lehenengo muraletako bat, eta intzan, hasi zen, 1974 urtean, beak 33 urte zitunean. Kuriosoa zehau da, Zumetak intzun ceramikazko muraletatik, kaleko muraletatik gelditzen zaigun bakarra. Baina, Zumetan mural honek ematen digu aitzakiak gaur taldea eta zere hitz egiteko. Izan zen, talde bat, 75. urtean sortzen da, batez ere Jorge Oteizan iniziatibagatik, Jorge Oteiza, etortzen da garai hartan kanpotik zetorren, etzun bizitu hemen zegoen jazarpen guztia, eta gaina badakizute zirikatzaile bat zala. Da pixkat kueskotan den liburuan bultzatzen duen, defendatzen duen ideia, eta da, euskal artistek ibilbide pertsonala eduki behar dutela, baino ere eduki behar dutela elkar lanean indako ibilbide bat. Mikel Laboa denek ezagutzen dezute, Mikel Laboa etzan Usurbilgoa, baina egia da harreman zuzena eta sakon eukizula herriakin, eta horregatik eskaintzen diote eskultura hau. Gaina Mikel Laboak harreman handia zekan Zumetakin ere, bere disko gehienetako portadak beak diseinatu zizkiolako. Pelexekin zuen eskultura hau ikusten dezute azero kortenekin indako eskultura badala, daka atzeko partean Mikel Laboan erretratu bat, eta gainean gitarra bat, ez? Eta beste eskultura
izan zen konkursoratea zuten eskultura bat, eta Jose Arangurenek irabazizun, eta deitzen da Ikin Milikiliklik. Konkursora presentatu zanean, beak bazekala buruan denbora guztian Ikin Milikiliklikitza, ez? Beak esaten zuen pixka sortilegio baten moduan. Eskultura hau sortzen dunean, sortzen du kateatuta gelditzen zaizun hitz bat bezala, horregatik ditu xafla hauek behaien artean gurutzatzen dienak, bai? Eta eskulturak gorak egiten du, ikusten dezute okertuta dagoela pixka bat, volumenan sensazio hau egiteko, eta goraka dijoan nenean iriki, zabaldu bezala egiten da, zerura dijoan sortilegio baten moduan. Alejandro Tapia izan zen hemengo beste artista ezagunetako bat, eta ere hartu zuen parte Ur deitzen zen talde batean. Ur taldea sortzen da, gaur taldea baino urte bete lehenago, ere konsideratzen dira abanguardistak, baino batez ere identifikatzen dira espresionismo alemaniarrarekin. 86. urtean, Herri Batasunak eskatu zion, pintatuko zuen, Herri Batasunakin lotutako garaiako lema irudikatzen zuen mural bat. Ze mural hontan ikusten badezute, badago alaitxu eta borrokan kementxu, ez? Esaten genuen garaiko lema, garaiko eskaerak, ez? Presoak eta errefuxiatuak herrirak hartzeana, sozialismoa, independentzia eta sozialismoa, Herri Batasuna, eta fijatzen bazeate, hemen badaude pertsona batzuk, baina pertsona horiek ez dira inor, ez? Ikusten dezute begilak eta abua tapatutak ditula. Tapatutak ditu berez, Alejandro Tapiak hola intzun naita, zeatik nahizulako edozein herritar, edozein pertsona behaiekin identifikatzea. Zuk zure burua hor irudikatua ikustea. 2009an gobernu aldaketa bat ematen dela hemen, bakizute Patxi Lopezen garaian sartzen gea, eta ateratzen da legea terrorismoan apologiaekin zerikusia dakan guztia ezabatzea, bai? Eta ze gertatzen da garai hartan? Mural hau ikusi berrian adierazpen artistiko bat bezala, hau da, artearen betaurrekoekin ikusi beharrean, ikusten dutela, beiratzen dutela, politikaren betaurrekoekin. Eta orduan erabakitzen dute, zentsuratu inberdala, bai? Eta zentsuratzen dute noski, alaitxu eta borrokan kementxu, Herri Batasuna, por supuesto, garaiko eskaerak ere ikusten dezuten bezala, baina tapatzen dituzte ere, aurpegiak ere adibidez, ez? Aurpegi batzuk ez zuten inorri irudikatzen. Baina pentsatzen dugu, pentsatuko zutela behaiek norbait iten ziotela adierazpena, ez? Edo norbait irudikatzen zutela. Askatasuna plaza ikusten dezuten bezala eraiki zutenean zen zementuzko plaza bat, hasieran gaina ez zituen hemen ikuste dituzuten irudi hauek danak, eta zen nahiko plaza, hotza eta gogorra, ez? Orduan, plaza hau egiten dutenean, erabakitzen dute, eskatzen diote Carlos Zabala, Arraztalu deitzen den artista batei, dekoratzeko edo, goxatzeko nolabait plaza hau. Carlos Zabala, Arraztalu ere komentatzen zuen, beak ikusten zula bere rekorridoa pixka bat atzerak aiten nahi izala bezala, ez? Simplifikatzen nahi izala, eta izala bilatzen autentikoa den hori, ez? Autentikoa, egiazkoa edo puroa den hori. Bilaketa hortan iruditzen zitzaiola, beretzat puroa zen hori aurrek irudikatzen zutela, eta horregatikan intzitun olako zeramikazko irudi hauek pixkat aurren marrazkiei goatzen digutenak. Eskultura hau izan zen ere konkursora ateatako eskultura bat, eta irabazizun Gotzon Wegun deitzen den artista batek. Eskultura hau diseinatzen nahi zanean, beak nahi zitun lotu, bere ustez, sagardo gintzakin lotuta dauden 3 elementu importanteenak. Zean, batetik sagarra, botella eta basoa. Bai Arraztalun irudiekin eta bai hontan ere ikusiko ez dute, behaien ezaugarrietako bat da eskura daudela, jendetik gertu bezala daudela, ez? Daudela indan nahita, pertsonak behaien gana hurbildu, ikutu, gainean eseri, jolastu alizateko, bai? Kaixo denoi, ni Uxoa naiz, ongi etorri Zumeta Arte Estudiora. Hemen ikusiko ditugu 3 espazio.
Lehenengoa izango da serigrafiako tailerra, dela nire estudioa, bertan ikusiko du teknika nola lantzen den. Egiten duna da, kolorez kolore honea pasa. Deskonposatu behar ditu kolore guztiak. Ze pasatzen da, hori da, emulsio fotografiko bat, argiak eragin egiten dio. Eta hau da egina tinta opako batekin, hemendik argia ez da pasatzen. Orduan, jartzen dianean kontaktuan pantaila eta fotolitoa eta argia azpian rebelado bat sortzen da. Hau da, fotolitoa. Fotolitoa honea pasa dugu. Ikusten badugu hemendik argia ikusten dugu eta bestaldea ikusten dugu. Esan nahi du hemen tinta pasako dela, baina hau dena itxita dago. Eta orduan hemendik tinta ez da pasako. Behin hor gaudela, jarriko genuke hemen papera. Jaitsiko genuke hau, botatzen dugu hemen tinta, lehenengoan egingo dugu tinta pantailan utzi, eta bigarrengoan kontaktua eta paperea pasa. Eta horrela, kolorez kolore. Bigarrenez ikusiko dugu Aitan estudioa, hor bideo txiki bat ikusiko dugu, 15-17 minutukoa, non ikusten zaion sortze prozesua egiten, eta gero ikusiko dugu goiko espazioa, dela erakusketa aretoa, edo lan bukatua ikusteko aukera dago. Txokoaldea itxizeate bain, hau da txokoaldeko txalaparta txokoa ditzen diguna. 3 urte daramatzagu hemen. Gure egitekoa txalaparta jotzea da. Orekatekiz izeneko talde batekoa gera. Ni pixka kontatuko dizuet, nik ere ez dakit zehatz mehatz nondik datorren, baina logikoki ulertu dezakegu, arrazoi batzuk badaudela txalaparta instrumentoaren atzean. Pentsatzera ematen gaituena, honek badu jatorri bat, auzolanean, elkarlanean zergatik, lehenik eta behin, txalaparta delako munduan instrumentu bakarra 2 lagunen artean jotzen dena. Ez dago besterik. Ohitua gaude hemen auzolanean lan egitea, baditugu inguruan lanak elkarlanean aritzearen beharra dutenak, ote jotzea, sagarra txikitzea, badira horrelako lanak, eta hori jakina, hori elkarlanean egitea errazagoa da, eta elkarlanean ari garenean erritmo bat eukitzea ere errazagoa da. Bai, kaos horretan aritu beharrean, bapatean sortzen baldin bada jolas bat, esaten duguna, honekin komodo gaude, ezta? Orduan, horregatik goaz pentsatzera txalaparta lan erritmo batik eratorritako instrumento bat da. Gaur egun bere eduki musikala esan gezake oso aberatsa da, eta oraindik ere bidea du aurrera egiteko, ezta? Pixka bat hor sartzen daia gero hemen ikusten dezuten anabas hau, baino hau azkenean dira probak, funtzionatzen dutena, funtzionatzen ez dutena, gure ibilbidea ere pixka bat bide hortan junda, ezta? Txalapartaren adibidez alde melodikoa landu izan dugu, ze suposatzen du horrek, hartu olak eta afinatu. Egurra oso handia da eta ez gera iristen, baina harriak txikiagoak izatean aukera ematen digu txalaparta kromatiko bat egiterena da, semitonoz semitono doana. Bai, goitik bera. Kanpai baten hotsa du. Pentsa, honek ez da bukatu, honekin hasten zean melodiak egiten da ez da ezer entenditzen. Kriston resonantzia dakan zerbait, ez da? Eta, plastikoaren beste erabilera bat, musikalki beste toki batera eramaten gaituna, ez da? Gora, ritmoan, azkarrago, azkarxeo. Oso ondo.